Bueno, egunon, hemen gaude bertze behin, bertze etapa berri bateri aurre egiteko ikusten duzuen, ez dakit antzematen duzuen, baina eguraldia gaurko ez da horrela, hasi que aber nola joak izaigun gaurko etapa. Lekunberri nago momentu honetan, gaurko etapa Plaza Olari buruzko etapa bat izango da, bide berdea, Maitenakin hitzordua dugu orain pixka bat horreri buruz abertze kontatzen digun, eta gero bidea Lekunberriko alkate den Arkaitzekin elkartu gara, pixkot laguntzeko niri bidean, eta nondik norako hori aipatzeko beraz denbora galdu gabe. Jantziko naiz biziketan ibiltzeko arropa jarriko dut, kaskoa biziketa hartu, eta martxan jarriko naiz, hasi que segin erekin. Egunon Maitena, egunon eskerrik asko nerekin hemen elkartzeagatikan. Kokatuko gara, berez, elkarrizketa hau kanpoan egin behar genuen. Momentu honetan, ez dakit Lekunberrin gauden, Larraunen gauden, hori zuk esplikatuko baituzu. Eguraldia txarra denez, hemen etorri gara guain Larraungo udaletxen, ez gaude? Hori da, bai. Udaletxen gaude, Larraunen, Mugiroko lurraldean, Mugiro kontzejuko lurraldean dago, udaletxea, naiz eta itxurez Lekunberrin egon, jende asko kala pentsatzen du, baina Larraunen gaude bai. Eta hemen gaude, batez ere, gure xedea, Partzuergoko xedea Lekunberrin dago, Plaza Ola geltokian, baina guen obrakin gaudenez, Larraunek utzi digu hemen egotea. Maitena, lehendabizi nahi ban baduzu zure burua aurkeztu, aber hemen zer ikusia duzun edo zertan egoten zaren. Osondo. Bai, ni Maitena Azkutari naiz, naiz aurretik urte asko, lanen Plaza Olan, kudeatzaile moduan, eta azkenek urtetan Nafar gobernuan turismo, merkataritza eta konsumo zuzendaritzan, ez? Orduan, orain dela hilabetek gutxi, hasi naizela berrize Plaza Olan, eta berrize hemengo martxa hartzen, naiz eta urte askotan egon, gauz berriek. Hori da, erran duzu ez, Plaza Ola ikusten duzunagatik, berez nik bizikleta eskutan izan marko nuke, baina erran dugun bezala eguraldia ez da egokia kanpoan egoteko, baina bai txirrindulariz jantzian nagola, ez? Ni hemen onat aietu naiz, Lekunberrira aietu naiz, hemen Nafarroako txokoak ezagutze nari naiz bizikleta gainean, bai bide berdeak, Euroveloari buruz, badakit hemen ere bai, gauden lekuan egontare, horrekin ere zerikusia duen leku batean gaudela, ez? Bai. Urte asko die hasi ziela hemengo proiektuak txirrindulariarekin lotuta eta gehien bat naturbidearekin, ez? Eta Eurovelo ere hasi zen, lotura handie du Plaza Olarekin, eta baita ere bidasoarekin. Hori da. Eurovelo, berez, idea horrekin, oinarri horrekin hasi zen, ez? Nola lotu bi bide berde horiek. Hori da. Hitz egingo dugu bai Euroveloari buruz, Plaza Ola, baina hemen duguna ez nagusiena, igual, hori da, Plaza Ola, esplikatuko gaituzu, azalduko gaituzu, ezaugarriak, historia, okerrez banago, hau ere bai bide berde, oain bide berde bat da, baina antzinetikan, historiaz, trenbide bat zen ere bai, ez? Nondikan nora, esplikatu pixkoat historia edo nola dan asuntua. Bai, trenbide estue, tren txikitoa bezala, antzekoak ziren, eta, jantzen mendeko kontuek. Orduan, mende hortan bai hasi ziela trenbide estu horiek, 1914 hasi zen kasu honetan Plaza Ola Iruñetik Donostira bidaiariak mugitzen, baina aurretik hasi zen, esan burdina mugitzen, burdina eramaten. Eta, burdina eramaten hasi zen ondoren, badirudi gogoa ikusi zutela irekitzea eta zabaltzea gehiago, eta gero bidaiariekin hasi ziren. Hor, urte askotan ibili zen, herri batetik bestera
Iruña Donosti lotzen, eta gero ja 50 hamarkada hortan, 1953an zuzen ere, horre ugalde handi batzuk egon ziren, gaur egun bezala, orduan ere, eta kasu hortan bai izan duzala ja, honen bukaera, ze zubi asko hautsi zien, lurzorua erabat bituta, hori da, eta baitare beste gauz bat ere bat zegoen, ja ronkalesa hasita zegoela. Autobusak ja hasten ziren, agudo joaten ziren, merkeago gainea, eta horren kompetentziarekin ja konpainiak erabakizun ustea. Eta urte asko eta asko gelditu zen hori erabat utzik, trabesainoak eta denak jaso ziren, eta 70 hamarkada hortan estatuak hartu zuen bere gain lurralde hori, naiz eta herri guzien lurraldeak izen, ze bere garaian zeditu egin zuten Plazaola konpainiari, eta gero gertatu zena zen subasta batean saldu ziela zati guziak, nolabait bide osoa. Orduan, subasta hortan saldu ondoren pribatu batek hartu zuen, pribatu horrek saltzen joan zen urte askotan, zatika eta zatika gehien bat herri ondoan, nolabait interesa handiena zuten lurraldeak, eta gero, ja 1900 nolabait 88an edo olako zerbait, hasi zen begiratzen ze proiektu, ze egitasmo egin zaiteken berreskuratzeko bidea. Lekunberriko udalak proiektu bat ja enkargatu zuen, eta proiektu hura enkargatu eta gero, konsortzio ere sortu zen, paralelo. Gutxi gora bera, konsortzioa 1984an sortu zen, eta ordurako ja proiektuak martxan zeuden da, prestatu zen nolabait halako proposamen bat ministeritza batean aurkezteko. Diru laguntza batzuk zeudelako eta aukera ikusten zalako obra hori egiteko. Europatik ere halako proiektuak hasi ziren mugitzen, eta nolabait despopulazioa gaur egun asko entzuten dana orduan ere esaten zen, landa eremuan herri asko gelditzen ziren jende gabe eta holaxe, eta berreskuratzea halako infrastrukturak orduan modan zeuden, nolabait. Eta aurkeztu ziren proiektu horiek, eta horrekin batera hasi zen lanean gobernuarekin, Nafar gobernuarekin, lurraldea nolabait berreskuratzeko berriz. Orduan espropiazio bat egin zen, eta urte asko izan duzien. Espropiazio lanak tramite luzeak die, eta obrak ere, eta azkenen diru laguntzekin, poleki, lortu ziren zatika berreskuratzea bide osoa, ez? Gaur egun hori Andoainen hasten da, eta noraino haietzen gara, edo noraino haietzen da Plazaolako bide berde hau? Gaur egun ja Iriuinera iritsi da, orduan Nafarroko eremua esan dezakegu bukatuta dagola, zati batzuk badituzte puntu beltzak, hobekuntzak egin behar direnak, eta hor badie, egitasmoak ere, obrak beti daude honen inguruan, ze lurralde hontan, gehien bat inguru hontan, zailtasun asko daude, tunelak, zubiak eta orografia dan bezala baditu arazoak, ez? Orduan hor, mantenimendu lanak latzak die, ez, askotan. Eta, esan daitzakegu ere, Gipuzko aldeen, naiz eta naturbide bezala Andoainera iritsi, Andoaindik Donostira ere, bide gorri bezala, badiela ere aukerak eta Donostira iritsi daitekela. Eta azken berria da, joan zen asteko berria, Gipuzkoan onartu dute obra bat egitea, gehien bat Lasarte inguruan, hor Plazaolak tunel bat bazun, Txampinonan tunela deitzen zaio, gaur egun ere
txampiñoiak daude oraindike, fabrika bat dago tunel hortan, ez? Eta hori, urtetan egon die horren, halako tramiteak bilatzen, espropiatzeko edo permutak egiteko, eta badirudi lortu dutela zerbait, eta ejekuzioa urte honetan egingo dela. Bueno, esplikatu gaituzu pixko bat ere bai historia nondikan etortzen dela, guazen pixko bat ere bai sartzera ezaguarritan, baldin badakizu ongi, eta bertzelaz, ni biziketan etorri nahi zibiltzera, hasi que ni neurek informatuko naiz, eta begituko, seguraski kartelak egongo diela. Distantzia aldetikan, zu guaina aipatu duzu, luzatu dela, ez? Guain berriki, guain arte, Sarasaraino, ez? Okerrez banago ez egola, baina guain luzatu da Iruñara. Gutxi gora bera, badakizu zenbat distantzia dun? 63 kilometro daude gaur egun. 63. Bai, eta hoik die, hori Iruñetik Andoainera egin daitezkenak. Hori da. Naiz eta, ausartak egin dezakete ere Donostira. Gero eta jende gehiago egiten du. Baina Andoaindik Donostira esan behar dugu ez dela ja motorri gabeko naturbidea, bai dala bide gorria, baina desberdine da. Hori da. Zu gerran duzu ez, ausartak ez, badutela aukera egiteko Donostitikan. Zer nolako, ze turismo mota ekartzen du honek, zerbait ere berezia, biziketan ibiltzen dienak, bakarrikan ibiltzen aldutelako, edo gogortasunagatik, edo eta ja gehiago zabaldua familiarekin lotzen alduguna. Bi motak edo gehiago esan dezakegu ere, baina, hasiera batean gehienak familiak ziren, ze zati txikiago ziren, eta bai familientzat oso erakargarria dela, ze, distantziak errazak die, esan nahi dut, ez daukalako desnibela handirik, zatitxoak egin daitezke 5 kilometro, 10 gehienez, askok joan da etorria egiten dute, bai Lekunberrin, bai Leitzen, da horrekin nahikoa dute. Beste batzuk ja, bai nahi dutela pixka bat kirola sartzea, eta orduan, bai ja daukazula kilometro desiente egiteko, eta gero, aukera politena nahi iruditzen zait, eta hori da erakargarri izan daitekela ere kanpotarrentzat, batez ere europarrentzat, zati, etapetan egiteko, ez? Hor, aukera hori dago gaur egun, ze Donostitik Iruñera esaten dugu, baina aipatu deguna Bidasoarekin lotu dezakezu, Basko Navarroarekin lotu dezakezu ere nahi izan ezkeotan, Lizarrara joan zaitezke Santiago bidetik eta hortik. Orduan, badi aukerak nahi dunak egun batzuk pasa, etapa egiteko, eta hori da, hirugarren, esan da orokorren, ez? Hirugarren profil hori. Hemen, suposatzen dut, hemen eskualdean, kasu honetan hemen ari gara Plaza Olari buruz, horrek ere ekarri izanen du, ez? Turismoa ekartzen du, herritarrentzako, bertako komertzioantzako ere, hori aberasgarria da, ez? Hori da, helburu azkenen. Hau aitzaki bat izan duzan pixka bat, garapena sortzeko, berreskuratzea bide bat, hor zegoela galduta, bere garaian bidearen zubiak eta tunelak eta erabiltzen ziren, ganadoa abereak gordetzeko, edozein gauz, ez? Azkenen garaje modu eta aprobetxatzen zen, baina hor zegon, eta horrek, nolabait berreskuratzea horrek, mandu, alako marka bat, zonaldeari ere, orduan, baliabide interesgarrie da, eta gaur egun askok ezagutzen dute zonalde hau Plaza Olarengatik. Gaur egun ikusi dugu gainean Nabarturren egon garelako, asteburu hontan, feri bat Iruñen egiten dana, turismoari begira, ez? Eta hor ikusten da, ez? Jendeak eskatzen duen gehiena da Plaza Olaren inguruko informazioa, bidexkak ere, mendian ibiltzeko eta paseo errazak egiteko, bazkaltzeko, noski, ezta? Eta esaten duguna hori, inguruko turistako eguna pasa etortzen direnak dira, ez? Iruñe eta Nafarrokoak. Baina batez ere etortzen dira, temporada bajuan aldemenak ere, ezta? Gipuzkoa da Bizkaitik gehien bat, gero dauzkagu katalanak, valentzianoak, madrileñoak ere, oik gehiago uda inguruan,
eta frantsesak eta holandarrak eta asko etortzen dira. Suposatzen dut hor ere turismo bulegora hurbiltzen diela ere bai, horretaz aparte ere web orrialde bat edo bertan gaur egun internet erabiltzen dugula, sare sozialetan hor ere informazio pila bilatzen aldute, ez? Bai, hori da mugitzen ari garena eta nik uste orain arte obrakin lan deixente egondanez, izendu da garaia, nolabait produktua sendotzeko eta hemendik aurrera irekitzen da momentu bat ja promoziorako, ez? Guain ja txukunago dagola gauza, bukatzen ari die obra asko eta irisgarritasun obrak daude orain martxan, geltokia esan dizudana, baina proiektu asko daude inguruan, Leitzako geltokia irekitzeko, zerbitzu horiek martxan jartzen direnen ja, behar dana daia promozioa indartu. Hori galdetu harnitzunez, egoera, gaur egungo egoera nolakoa denez, orainikan gauzak egiteko dauden, edo ja gehiena egina, edo ze etorkizunari begira ze proiektu dauden, horreri buruz badagoela zerbait ere aipatzeko beresia edo zerbait ere? Plazaolarekin lotuta proiektu asko dade aurten, batez ere, PSTD deitzen da diru funtsa batzuk sartu ziren, pandemia ondoren sortu zirenak, Next Generation funtsak, eta horrekin badie halako plan batzuk Nafarroko eremu desberdinetan, gure eremuan batez ere Plazaolarekin lotuta proiektu batzuk daude obrakin, irisgarritasuna, esaten izuna, nolabait energiaren berrikuntzak eta sartzeko ere. Orduan, Latasako geltokian obrak egonen die, Lekunberriko geltokian orain daude, Leitzako geltokian ere egonen die, orduan, horrek esan nahi du, hilabete batzu ondoren, 3 geltoki egonen diela txukun eta zerbitzuak eskaintzen inguruan, eta gero, bidea ere, irisgarritasun obra horiekin askoz prestatuago egonen da dozein publikoentzat, hori ere, batez ere, gaur egun importantzia handi ematen diogu, eta hor, bide bat dago, nolabait bide luze bat, nolabait jendea ekarrazteko, eta ja aurkezpena sendotzeko. Gitzongi, ikusi dugu, badakizuela gauza pila bat, egontzaela murgildua gauza guztioetan, bazen pixko saiatu behar nahi zure barrena bilatzen edo pertsonalki bizikletarekin zuk ze harremana duzu, izan duzu, igual beti denak izan duguna ez, txiki-txikitatik erabiltzen duzu, edo... Erabiltzen dut, asko gustatzen zait gainea, bai. Eta, egia esan, ibili naiz Iruñan batez ere, bizikletan egunerokotasunean, mugikortasun egunerokoan, eta gero gehien bat aisialdian, igandetan, joaten zarenean kanpora, edo bidexkak egitea, edo buelta bat ematea. Hori asko gustatzen zait. Badut, hori, Europan dauden hainbat eurobelosarearekin lotuta gogoa egiteko, oraindik ez dut egin, dauzkat bai Rina eta holakoak pixka bat aspalditik entzuten, halako proposamen politiak daudela, eta hori daukat nolabait oraindik erronka personala bezala egiteko. Aipatu duzu eta aprobetxatuko dut, eurobeloari buruz aipatu duzula, badakigu hemen, bereziki ez da Lekunberritik eta hemendik pasatzen, baina bai hemen hurbiletik etortzen dela ez, Ultzama ingurutik, Basaburuatik hurbiltzen da Ororokieta ingurua eta Latasa, hor badu zerikusia ere bai ez, Plazaolakin koinziditzen duela, ederbideari buruz zerbait ere aipatzeko baukazu edo... Bai, ederbidea nire ustez, bere garaian hasi zen Europar proiektu batekin, diru laguntzak lortu zielako ere, eta aukera zegolako, ze proiektu handia izendu zen, diru aldetik gehien bat, 9 milioi izendu ziren,
eta hainbat bazkide zeuden, ez? Azkenen, 12 bazkide, uste dut izendu ginela, Pirineo Atlantikoko departamentua eta hango iparraldeko udaletxe deixente egon ziren, Biarritzik onuntz begira, ez, udaletxeak. Gero Gipuzkoa Aldundia ere egon zen, Nafarroko Gobernua, eta bertako hainbat elkarte, Plazaola Partzuergoa, Imotz udala, zuen ingurutik ere Bidasoa elkartea ere egon ziren. Nolabait proiektu gure interesgarri izan duzan, luzera edo gehien bat Europatik etortzen zen Eurobelo sare hori, Eurobelo bata, dala luzeena eta nolabait interesgarrina guretzat ikuspuntu hortatik, estatu mailara sartzeko, estatura sartzeko gure lurraldetik pasatu zaiteken, ez? Orduan aukerak nahiko zailak ziren, Pirineoan gaudelako, naiz eta ez antza ez duen eman, baina Pirineo Atlantikoan, eta hor baditugu portuak eta alakoak. Orduan, aztertu zen, ze aukera zeuden da, aukera politiena ikusten zena zen lotzea Bidasoatik, Plazaola, eta esan dezun bezala Gorostietatik, Orokietatik bilatzea. Diru laguntza hori lortu zen, gero zailago izendu zen, asko zailago lortzea onarpenak, baimenak eta alakoak errepidetik pasatu behar zen. Ja ez zen bakarrik trenbide bat, baizik eta lotura errepidetik, espropiazioak ere egin behar ziren. Tramite hori luzea izendu zen, da komplikatua ere, azkenen lan sailatik eta baimenak behar zirelako, esaten dizun bezala, baina lortu zen poleki eta hor nolabait esaten deguna gaur egun oraindik promozioa ez da egin, ze gutxi eginda, esan nahi dut, ez da ezin daiteke esan, baina gutxi eginda ze lotura osoa oraindik ez egon. Gaur egun bai daukagulaia lotura Iruñeraino, eta promozioa egiteko ja momentu ona da. Azken hilabetetan feri batzuk egon die, adibidez Europa mailan Utrechten, eta bizikletarekin lotuta dauden feri importanteak, eta hor ja eramaten ari gara informazioa eta ikusten dugu ze arrakasta duen halako proiektuak. Orduan hor, nolabait oraingo erronka hori izango zen, ez? Ja, infrastruktura aldetik esan daiteke, nahiko poliki doala, ez? Eta orduan behar da beste pausu hori ematen. Bale, Maitena, hemen Lekunberri inguruan badakizu, solastu dugu pixko bat, Eurobeloa, Plazaola, eta horretaz aparte, bertzelako bizikletarekin lotura duen zerbait ekitaldiren bat, edo zerbaitera antolatzen da, horreri buruz badakizu zerbait ere? Bai, noski, Plazaolak hori daukadala, azkenen, aitzaki bat ezagutzeko beste inguruko hainbat baliabide, ez? Eta horrekin lotuta bizikletaz beti afizio handia egon da, errepideko bizikletakin, noski, hemendik eta Araitz betelutik, Leitzaldetik, Goizueltaldetik, errepide horiek ederki geina ezagutzen dituzte, ez, txirrindularik, eta hortaz aparte gero, endurokin eta lotutako beste proiektu batzuk ere badie. Irumuga, adibidez, izan bezala egitasmo bat, hemen Lekunberrin sortu zana, Lekunberriko udalak esplikatu dezake Arkaitzekin uste dut egonen zaretela, eta esplikatuko dizute, ze hori, lagun batzuk hasi ziela egitasmo horrekin, eta oso proiektu interesgarria sortu da, Lekunberrin esaten dizut, baina Basaburuan ere, badago ere beste eremu bat, eta horregatik esan nahi dizut, hor, profilak ja gero eta gehiago daudela, ez? Bizikletakin lotuta, baina diela modalidade desberdinak eta horregatik ere gero promozioa egiterakoan ere desberdina izan behar da helburue askotan, ez? Horrutza iristeko. Eta hontaz aparte badire gero eta gehiago ekitaldik, ez? Ekitaldi asko
familikin lotuta gehiago naturbidearen eguna maiatzan egiten dana, baina ja kirolarekin La Peluso daukagu Irutzunen ere, bakizu. Gero badie, hori Basaburuan egiten dutena ere, iraila aldean, diela gehiago endurokin lotuta, eta bueno, gero eta ekitaldi gehiago sortzen ari die eta arrakasta handiekin. Bueno, hori seinale ona bezala hartuko duzu, horrek ere mugimendua egingo du, eta ez erran dugun bezala hemengo eskualde honeri laguntza hori emateko eta ezagutzera egiteko nik uste ongi etorri izango dela. Maitena, nire partez, informazio pila eman didazu, onat etorri naiz, egiarran merezi izan du onat etortzea eman didazun informazioatik, eta ere bai, historia guztiare nire ustez oso aberasgarria da, eta erran dugun bezala etortzen diren familiak baitare txikiekin eta hori ikusten dute olako trenbidea edo ikusi dugu hemen Lekunberri nola dagoen zati bat eta geltokia eta horrek ere atzera egiten digu eta beraiek ere ikusten dute eta nire hori iruditzen zait bastante aberasgarria dela, aparte, kirolaz aparte, ere bai ikusten dute historia nola izan zen, ez? Ez dakit, zerbait ere gehiago aipatu nahiko zenuke, igual antzi zaizu edo aldarrikapen bat egin nahiko zenuke, edo zerbait ere nahi baldin baduzu aipatu, guain momentua. Ez, gonbidatzea jendeari, guaindik ere uste dut toki asko ez ditugula ezagutzen gure lurraldean, eta hori da, besterik gabe aprobetxatu dezaket hortarako, ez, komeni zaigula kanpora ateratzea, kanpoko gauzak ikustea, oso aberatsa dalako, dudik gabe, baina askotan hori ez, bertan dazkagun gauz horiek ere aukera daukagula, eta horrek ematen duen nolabait aberastasuna ondoko zerbitzuei, merkataritzari eta batez ere ekonomiari ez. Eskertze dizut pila bat, berriro, ni oain ateriko naiz kanpora, eguraldeak laguntzen bain badu hobekio pasatuko dut, eta ikusiko dut hemen zer eskaintzen dian, eta bertzerik gabe, eskerrik asko berriro nirekin elkartzagatik, eta noizbaite ikusten balen badizuten ben barna, edo beberdetik edo lokesea, arrango dizut, dena agitz ongi pasatu dela, eta jazta. Primeran, eskerrik asko. Mila esker zuri. Erarte. Venga, beste bat arte. Bueno, Arkaitz, egunon. Bai, egunon. Zer moduz? Ongi. Momentu seguraldeak laguntzen digu, ez? Bai, ez dago eguraldia proposena, bizikletarako, baina azertu du eta... Jarri naiz ni arropa pila batekin eta momentu segiarran hori. Bestuta joan gaitezke, bai. Bueno, aurkezten naiz nire izena Ibai da, eta ikusten duzun bezala, bizikleta nago, hemen Nafarroa inguruan bizikletarekin zerikusia dituzten txokoak eta bideak egiten, eta kasu honetan, etorri naiz Lekunberrira, zu okerrez banago Lekunberriko alkatea zara. Bai, Lekunberriko alkatea. Eta pentsatzen dut ere bizikletan ibiltzen zarela, ezta? Bai, gustatzen zait bizikletan ibiltzea. Solastuko dugu, pixko bat zure bizikletarekin, hemendik? Bai, hemen eskuinetara. Solastuko dugu, pixko bat zure bizikletarekin ze afizio nondik etorri zaizun, eta hori dena, bino guazen pixko bat, aurkeztu nahi balen baduzu zure burua. A ber, hemendikan? Bai, hemendik. Eta orain? Tira, bai, tira. Handik? Zebrabidetik, bai. Zebrabidetik. Tira. Mazen. Eta guain hemendik? Aurrera, hemen, hormigonera, bai. Hormigo, ja? Hau berria, guantxak jarriko. Pasabide hau berria egin dute, oso arriskutsu zegolako bestela. Kanpina eta bide berdea lotzeko, errepide erditik, eta orduan pasabide berria egin dute eta oso eroso gelditu da, bai. Bueno, erraten aldugu Plazaolako bide berdean gaudela, ezta? Bai, Plazaolako bide berdean gaude. Plazaolako bide berdea Andoaindik. Hori da. Iruñeraino izan zen garai batean, eta aurten lortu da berreskuratzea osotara, bai? Hori da, orain arte Maitenekin egon gara hitz egiten, eta nik uste nuen Sarazaraino haietzen zela,
baina orain ja Iruñaraino ez. 2024ko udaberrian ja Iruñaraino iritsi zen eta inauguratu genuen eta ja Andoain eta Iruña lotzen ditu. Berezko ibilbidea ja prest dago. Eta gaur egingo duguna, hori da, Lekunberritikan Latasainokoa, hori da. Oso bide polita, erosoa, eta, bueno, Plazaolako bide berde osoak bezala, paraje zoragarriak pasatzen dituena. Egia erran, ikusten da, hasierako zati hau, nahiko, bueno, berritua bezala edo ongi mantendua, ez? Ere bai, hor, alde horretatik ere bai, izugarrizko lana izango du, ez? Horrelako... Bai, bide berde bat mantentzea. Lan handia du, guk ez daukagu adibidez Lekunberritikan Latasaraino ez daukagu tunelik. Beste aldera bai, Lekunberritikan Andoainera, hor badugu Uitziko tunela, eta tunel horiek sekulako lana ematen duten mantentzea aldetik. Eta hor, diru handia jarri behar izaten ditu Nafarroko gobernuak, bai. Hor, jakin dudanagatik eta aipatu duzu oraintxe bertan, Uitziko tunela, ez? Hori, ze bitxikeri dauka edo, ez alda bide berdeak daukan Europa mailan tunelarik luzeena, ez? Europako bide berdeetan da, tunelik luzeena, 2,7 kilometro dauzka, bai. Eta gero badu beste bitxikeri bat, gure lurraldeari lotuta, Uitziko tunelaren barnean elkartzen dira edo bateratzen dira bi isurbideak. Mediterraneokoa eta Atlantikokoa. Orduan gure bailara dago bi isurbideen muga. Bai, hori jende askok ez daki, baina, bueno, bitxikeri bat da hori ere. Bai, hemen guantxe ikusten dugun bezala, guain bikote bat dago Roinez, suposatzen dut hemen ere oinez zein biziketak onartuak daudela, ezta? Bai. Bide berdea oinezkoentzat eta biziketentzat da. Kasu honetan hemen... Ibilgailu motordunentzat ez, baina gainontzekoentzat bai. Hoi adibidez, Baztan Bidasoako egunetan ibili naiz ni tren txikito lehenagoko bide berde horretan, eta aipatu zigutenagatik, han uraren bailarako sortutako elkartea ekimen horretan, aipatu zuten Baztan Bidasoako bide berdea, dela Europan dagoen bide berde bakarra, onartua dagoela motordun kotxeak eta pasatzea. Bizilagunengatik eta etortzen diren turistak edo bide berdea egin nahi dutenak, eurobeloa erabiltzen dutenak, harritua gelditzen direla hor. Bai. Bapatean igual ikusten dute kotxeak eta alde horretatik. Hemen adibidez ez. Hemen adibidez ganadu zale batzuk eta badute baimena sartzeko, beren zelaietara, ehuntzetara joateko eta hola, baina oso salbuespena da. Oso gauza mugatua da hori. Ze distantzia dauka guain justo zati honek Lekunberritik Latasarainoko zati hau? Lekunberritik Latasarainoko zati honek izango ditu 10 kilometro. Hola, sekulezun neurtu, baina 10 kilometro. Eta, bueno, hemen bazterrean ikusten dugu Larraun erreka, Larraun errekaren ertzetikan joaten da Latasaraino, bai. Ze ongi. Eta ikusten dut denagatik, zure bizikleta ez da nerea bezalakoa, mendikoa, baizik eta hor da hibrido mota hoitako bizikleta berri hori, ez? Bai, modan jarri den bizikleta hori da, gravel eta... Gravela. Hemen ibiltzeko, ez? Aproposa da. Bide berdean ibiltzeko, aproposa, mendikoarekin ibiltzen nintzen eta pozik. Baina gravelarekin egia esan beste abiadura bat eta beste gorpuz jarrera erosoago bat lortzen da. Bai. Eta ni egia esan txoratuta nago bizikletakin. Bai, ez? Bai, erosoa da, azkarra da, emanezkero azkarra da eta paraje honetan ibiltzeko oso aproposa, bai. Ikusten dut bizikleta ere bai maite duzula eta ibiltzarela hori. Nondik ateri zaizu zuri bizikletan ibiltzeko afizioa edo betitikan izan da edo orain zerbait berriki hasitako zerbait? Nahiko berria da egia esan, Ni kirola egin izan dut, futbola, gaztetan. Bizikletan gustatzen dizetan ibiltzea, errepidean endaiz asko ibili izan du. Baina bain dela 10 urte edo ikusi nuen ze ingurutan bizi ginen. Bai. Ze aukerak zeuden bizikletarekin gozatzeko, eta errepideko bizikleta bat ekarri nuen, eta orduz geroztik egia esan
azaletu egin naiz ibiltzera. Lehen ikustea asko gustatu izan zait beti, eta bain ibiltzea. Nire alderantziz. Bai, Ni lehenago beti ibili eta ikustea ez hainbeste, baino alderantziz, oain ja tunela. Bai, tunel motza da, hau, Motza. Berakoa bezalakoa. Pasabide bat, bai. Hemen ere argiak ez dituzue... Ez, tunel honek ez du. Honek ez, baino bertzik izango dute. Atzekoak. Uitzikoak badu argia, behar du nahi nahi ez. Luzea, eta uitzitik aurrera, leitzaino bidean badaude beste bi edo luze samarrak eta argiztatuak. Eta aldiz hori nola errespetatzen da argi horiek edo ikusi duzue edo badakizu arazoak izan dituztela aldi oro igual zerbait gertatzen dela argiekin, jendeak hautsi edo... Hautsi ezain beste, baina sistemak berak ez du oso ongi funtzionatu batzuetan. Argi horiek badauzkaten detektoreak eta jendea sartzen denean pizten da, eta jendea sartzen ez denean itzali, bai? Eta gertatu izan da, batzuetan detektore horiek ez funtzionatzea, egia esan tunel horiek esatasuna handia dute, eta nik uste dut olako sistemak beti ez dira proposak, baina arazoa eman dituztenean olakoak eman dituzte. Pues, aldiz, galdetzen dizun zeren gure zonaldean, Bortzirietan, argiak, tunel batzutan argiak jartzen dituzte, baina gero hautsi, agertzen dira hautsita. Gero jartzen dituzte eta berriro hautsi da. Gora, ez? Gora, bai. Hemen ez, hemen hausteko kontu horiek eta ez. Eta aldiz ja berako zatia, endarlatzakoa, ja ez dute moldatzen. Ja utzi zuten ja denbora desentera makila moldatu gabe. Ja etxi hartu zuten, bai. Bai, eta aldiz hori baino gero bai, igantzi ingurukoak eta hori ja horiek bai mantentzen dituzte, orduan alde horretatik ba... Ez, hemen errespetatu dituzte argiak, bai, egia esan. Komeni ere bai errespetatzea, ze beharrezko argia, tunel horietan eta zu Lekunberriko alkatea izan da, suposatu nahi dut, batez ere igual udaran, da gehien, bisita gehien jasotzen ditun, ez, urtaroa, familikoak, hau ibiltzeko, ez, Plazaolako bide berde hau ibiltzea. Bai, Plazaolako bide berdea egia da, bisita gehien, udan izaten duela, Lekunberri herri nahiko turistikoa izan da beti, eta turismoa urte sasoiei lotuta egoten da, bai. Orduan, udan egia esan desente. Baina azken urteetan, batez ere oinezkoak eta bisitariak eta hirigunetan bizi denak eta urte osoan etortzen dira. Eta bide berdea dauka izugarrizko harrera ona, bai? Badakizue, espreski etortzen diela bisitariak, badakitelako hau hemen dagoela eta nahi dutelako ezagutu, suposatzen dut. Bai, eta gero, Iruñerritik eta Gipuzkoaletikan ere oso gertu dago, orduan, da denbora tarte txikian, naturara etortzeko bide bat, bai, eta gero azken urteetan, hemen Larraun Baljanako ondare kultur taldeak, bide berderen inguruko zenbait bide, ibilbide, ondare berreskuratu izan ditu, tartean Iskierko urjauzia, atzean utzi dugu, ez du etzen ikusten. Edo iruzu bideko ibilbidea, hemen bide berderen inguruko iruzu bilotzen dituena. Eta horiek ere oso aproposak dira familiarekin egiteko, eta ikusgarriak dira, urjauzia bera, orduan horrek ere jende asko erakartzen du urte osoan. Turismo bulegoan informazio hau dena biltzen dituen paperan bat edo horrelako gauzak badaude, ez? Etortzen direnak. Esku horriak eta badaude. Iepa zulua, iepa! Bueno, hementxe egiarran polita, bidea. Bai, bidea oso polita da, tramo hau, neri tramo hau da gehien gustatzen zaidana, Lekunberri eta Latasa bitartekoa, bai? Leitzarainokoa ere polita da, baina bat beresi beharko banu, Zati hau, Erreka Bazterrean, Basoa... Bai, gaina bidea ere zabala, ibiltzeko eta hori... Bai. Ongi zaindua, zuk esan duzun bezala. Bai. Eta... Bai.
hor, proiektu, osea, etorkizunari begira badakizu hemen inguruan zati hau batez ere igual zuk gehiago igual kontrolatzen duzulako berrikuntzak daude proiektuak berriak zerbait ere hobetzeko edo badago zerbait? Bai, oraintxe ari dira hemen 12 kilometroko tarte bat berritzen, irisgarritasuna hobetzeko, bai, mugikortasun arazoak dituzten jendeentzat, barandak jartzen, zubiak egokitzen, zorua konpontzen, eta 12 kilometro dire esan bezala, Nafarroko gobernuak diruz laguntzen du, eta bide berdeari dagokion berrikuntzetako bat hori da, gero Uitziko tunelean ere eta Leitzako tuneletan ere urari irteerak emateko eta obrak ere egin behar dituzte. Eta gero bide berdearen inguruan Europatik etorri da diru asko Espainiako estatura turismorako eta gure eskualde hontan, Mendialdea, Plazaola, Sakana, Ultzamaldean, 5 milioi euroko inbertsioak egingo dira turismorako, eta horietako batzuk bide berdeari eta zikloturismoari lotuta, bai? Plazaolan bultzatzen ari garen estrategia da, bide berdea da gure izarretako bat, bai? Baina gure parajeak zikloturismorako eta bizikletarekin egiteko beste aukera batzuk ere eskaintzen ditu. Eta horiek ere sustatzea, bai? Beste modalitate batzuk ere. Adibidez? Adibidez, badauzkagu hemen Irunmuga Park izeneko parke bat badugu Lekunberri, eta Gutxiarteko mugan. Hori da pixka bat mendian descensoak eta jaitsierak eta beste modalitate bat egitea gustatzen zaion jendearentzat eta hori egintzen orain dela urte batzuk. Eta jende asko erakartzen du horrek ere, bai. Aurten nahi genuke 3 ibilbide daude Irunmugan eta aurten nahi genuke laugarren bat egokitu, pixkat aurrekin eta ziberriekin eta trebatzeko, bai? Horrelako proiektu bat ere gehiago bideratzen du bertze motatako erabiltzaile batzuentzako igual, ez? Bere zailagoa delako edo... Oso espezifikoa da bide horiek. Eta hemen Lekunberrin badugu, lehendikan egina eta jarraitzen dugu hobetzen. Eta gero, adibidez Leitzan, Leitzako geltokia egokituko dute. Egunon. Bankar! Hemen denak ezagutzen duzue, Bai, batzuk bai. Esan bezala Leitzan, Leitzako geltokia egokitu egingo dute, atarpe etxe bihurtuko dute, ostatu. Agur. Eta bizikletak gordetzeko gune bat ere jarriko dute. Orduan, bide berdean izango ditugu Latasako geltokia, Lekunberrikoa, eta Leitzakoa. 3 geltoki eta 3etan pixka bat bizikletak alokatzeko zerbitzuak eta jartzea gustatuko litzaiguke, bai? Ze ongi, horrek ere bai, bultzatuko du, jendea hurbiltzea eta hori eskualde honentzako ere bai, herri txikiak direnez eta hori ere ekonomia sustatzeko eta hori dena mugituko da. Hori da pixka bat Plazaola sortu zenetikan sustatzen ari den estrategia, bai? Hurbileko turismoa, tokiko turismoa, bertako ekonomia bultzatuko duena, lagunduko duena, naturari lotuta, beti ere jasangarritasun baten barrenean, eta respetu baten barrenean. Hori da Plazaola 30 urte hauetan sustatzen ari dena, ez? Hori Irunmuga Park hori edo, hori funtzionamendua zer da, eski estazioetan dagoen funtzionamenduaren antzekoa, ez? Ibilbide diferenteak dauzka, koloreka sailkatuak, zailtasunaren arabera, ez? Hori da, badauzka batzu zailagoa, beste xamurragoak, 3 ere esango nuke nahiko exigenteak direla, ez edozinek egiteko modukoak. Eta norberak ikusten du, nun sartu bera, ez? Hori da. Eta guen esan bezala laugarren bat egin nahi dugu, xamurragoa, eroskoagoa, bai? Ze ongi. Hala, sartu nahi zuluan ni. Ya está. Ze basaburuan erori nintzen. Zone rural, txabal. Unon! Gero arte... Hemen ikusten dut karreteraren onduan jarri garela, ez? Bai, errepidearen ondotik doa.
Hemen estuxiagoa da, Bai. bidea. Jakina trenbidea garai batean izango zen, baina joan gara trenbideari zatiak entzen eta pasabidetxo hau gelditu da. Hemen koska bat dago kontuz. Vale. Larraun erreka arranduzuna, Bai, Larraun erreka, bai. Xopa! Gainera ere, hemen ere, zoru hau ere, egur hauekin irristakor, ez? Bai, kontuz ibili behar da hemen, oso leku ezea da, ospela. Eta ez da deskuidatu behar. Bueno, pues egiarran bidia, bai egia da, momentuz lasaia, gauden ikusita ze eguraldi dagoen eta udan ez gaudenez, pues nabari da, baina pentsatu nahi dut udaran ere, hau egunero... Hemen bizikletaz jende asko, oinez ere bai, Irurtzundik etortzen den jendea, gure pailatik, oso egia esan oso aproposa da, goxoa eta... Eta gero proiektuak aipatu dituzu, eta lekun berri badugu beste proiektu bat oso polita, landu nahi duguna, Europako diru laguntzekin hori ere, eta da txirrindularientzako, zikloturistentzako harrera gune integral bat sortzea, bai? Bueno, hori izango da informazio gune bat izango du, eta konsigna edo takila gune bat. Kanpotik etortzen den bizikleta txirrindulariak bere motxila edo alforja edo guztitzan. Bizikleta guzteko gune bat ere izango du, bai? Eta gero komuna, dutxak... Hori galdetu behar nitzun, ze dutxa, hemen estutzen da bidea. Bai. Ze polita hau. Jode. Bai, aukera hori egotea, dutxana eta hori, eta gauza gordetzeko eta ona da idea, bai. Eta gero bizikleta garbitzeko, kargatzeko, konpontzeko, zerbitzu batzuk ere jarriko ditugu. Orduan, izango ditu bi funtzio batetik, bizikletak alogatzeko aukera izango da, eta bestetik, bizikletan etortzen diren bisitariek, aukera izango dute bizikleta guzteko, dutxa bat hartzeko. Ze ongi. Hori Beigorri Abentura Parkearen inguruan egin nahi dugu. Aparkalekua ja konpondu dugu, zorua konpondu dugu, eta guain gelditzen zaigu bigarren fasea egitea. Ikusten da hemen apostua egiten duzuela, ez? Horrelako turismoa bultzatzeko eta aukera hori emateko. Gure Plazaolako kide garen guztio gargi ikusi dugu, zikloturismoa dela, jarduera bat bultzatu behar duguna, bide berdea hilotut egon da beti, baina bide berdeari eutsiz, hortik harago ere, iristeko zikloturismoa aukera asko ematen dizkigu, aukera berriak irikitzen dire, gainera orain Iruñaraino iristen denez Plazaola, horrek jalotzen gaitu Iruñarekin eta Iruñara etortzen den jendeak ere, handik hemen Plazaolarainoko bideare oso erosoa dago, eta jende hori erakartzeko ere nik uste dut aukera paregabea izango dela. Ni orain nire alabak ja kasi 2 urte beteko ditu, eta guain hasi gara nire gure herrian atzean ibiltzen, eta momentu honetan bilatzen duguna da horrelako lekuak biziketan ibiltzeko, eta ez da, aukera txarra etortza udaran honat, eguraldi goxoakin, eguraldi honakin, eta gaina horrelako herri, lasaia, polita, eta aukera bikaina, hasi gustatu zait. Eta gero biziketaz ibiltzeaz gain, beste aukera batzuk ere badaude inguru hontan, orduan egun batzuetarako plana egiteko ere lekua proposa da, bizikletekin etorri, baina, gero inguruko herrietara ere joan, ikusi, Plazaolak 10 herri biltzen ditu gaur egun, Goizuetatik hasi eta Leitza, hori da, Areso, Araiz Betelu, Larraun Lekunberri, Basaburua, Imotz eta Irurtzun, Orduan, gure eskualdea hori da, eta
denak ez ditu ukitzen bide berdeak, goizuetan ez iristen, araiz betelura ez, baina herri horietan ere naturarekin eta... Guain karretera zatia? Bai, karretera zatia egingo dugu, hemen desente gogortzen delako, bai. Baina berez eskubitik handa, ezta? Eskubinetik handa bide berdea. Ongi. Bueno, hau izango litzateke aurreko karretera erabiltzen zena. Errepide zarra zen hau, bai, errepide zarra hori berria egin baino lehenago. Ni behin sartu naiz tarte horretan eta egia esan izan bat ere gustatu. Eta orduan nahiago izaten dut... Hemendikan. Hemendikan egin, bai. Bueno, orain, egiarran, solako errepide berria hor dagona... Autobiak, bai. Hoi da, hemen lasaiago, ez? Autobiak jaten du trafiko guztia eta egia esan errepideko bizikletakin ibiltzeko ere kilometro asko egin daitezke, ibilgailurik eta autorik eta kamionik ikusi gabe, bai. Bide berdeaz aparte eta edo grabeleko bizikletaz aparte edo mendiko bizikletaz aparte ere, aukera ematen du hemen ere bai, bertze bizikletakin ibiltzeko. Bai, hemen badauzkagu sakana Altsasurainoko, Olastirainoko bidea, bidezarretik, Goizutaraino joan daitezke, Leitzatikan... Hemen eskuin. Leitzatik, gero Basakabi, Basakabi eta inguru hori, Zaldia, Solokieta, paraje... Bueno, oie gogorragoa die, baina... Tolosako buelta ere oso polita da, Araiz Betelun barrena, Goizutako buelta ere bai, Hernaniraino joan, eta handigan bueltan... Osea, badago laukera. Badago aukera, errepidea maite duenantzako. Eta zu pertsonalki parte hartu izaten duzu edo parte hartu duzu mendi bizikleta edo errepideko bizikletako ekitaldiren bat, aterizara Euskal Herritik kanpo edo... Ez, Euskal Herritik kanpoen izatera eta Euskal Herrian ere gutxi. Bai. Mendi bizikletakoan enaiz oso trebea egia esan eta... Oin dela 4 urte hartu nuen parte ni Oiartzungoa naiz berez. Oiartzungo auzo bateko festak dira abuztuan erdialdean eta karrikako festak eta han mendi bizikletako martxa bat egiten dute eta egia esan oso ezki pasatu dut. Bai. Erori nintzen lagu postaldiz. Seguro ni ere erortzen naiz. Eta errepidekoa Peluso, Irunzunen egiten dela Peluso izeneko martxa eta joan dela urte batzuk parte hartu nuen. Maiatzen izaten da eta egia esan ongi prestatu gabe eta horren nahiko gaizki pasatu den. Ze distantzia dauka Peluso horrek? Badauzka ibilbide motza, 110 kilometrokoa. Eta... Guain esker? Bai, eta luzea 160 kilometrokoa hola, bai, eta kontu hemen, hor kontrako bidean zoaz eta. Markatzen dugu. Orduan, bueno, saiatu izan du naiz, baina... Bale, hemendik. Bueno, ni beti gehienetan bakarrik ibiltzen naiz batera eta bestera, eta... Lasai, ez? Bai, lasai. Zure martxan? Bai. Oantxe urritza pasatu dugu, eta ja Latasako... Bira, ze ongi. Latasako geltokira sartuko gara, bai, oantxe bertan. Atzeko kamera... Iepa, malda, azken malda! Jo! Bueno, azkenean eguraldeak lagundu du, Bai, ez digo horirik egin. Ez. Eta... Latasako honek jarraitzen du Irunzuneraino eta han ezkerretara ederbidea... Hori da. Ederbidearekin eta Eurobelorekin lotzen da, bai? Hori da, Eurobeloak Plazaolarekin lotura dauka, hemendikan Latasako zatia antzinera joan eta Irurtzun aldera, ez da? Uste dut... Koinziditzen dute bideak edo... Hemen Latasan bai, urritzan elkartzen dela Basaburu alderantz, bai? Jaunzaraz alderantz eta ara ateratzen dela Eurobeloa, bai? Gero Sakanan ere badute proiektu bat, Irurtzun eta Gasteiz lotzekoa. Eta, bide berdea Irurtzuneraino iritsita, beste bide hori egiten dutenean Gasteizeraino, pentsatzuk, ze aukera iristen den, martxan luzeak eta egiteko zaletasuna duen jendearen zat, bai? Eta gero Gasteizen, Basko Navarro izeneko bide berdea araño iristen da.
handi Lizarrara etorri daiteke adibidez, Baska Navarroren bidez. Eta gero Lizarratik Iruñera ere, badago bidea, Iruñetik Iratiraino joan gaitezke, dena bizikletaz, bai, orduan Euskal Herriko probintzia guztiak kasik lotzeko aukera ematen du bizikletak, eta erdi-erdian dago plazola, bide berdea, bai, orduan. Agitzongi, ze polita, olako proiektua. Bai, oso ongi kokatuta gaude egia esan, bai. Orduan, urrengo urteetarako estrategia pixkat hori da. Lotura horiek. Lotura. Sortzen joatea, eta azpiegitura egina dagoenean, jendeari eskaintza horiek egitea, bai, eta inguruan zerbitzuak sortzea. Latasara sartzen ari gara, hemen dago frontona, eta hor aurrean geltokia. Ze ongi, pues, Arkaitz, eskerrik asko, zati hau egin dugu, zati hau nerekin egiteagatik, eta eman didazun informazio guztiagatik, egiarran baliogarria eta berazgarria, eta plazerra izan da ere bai zurekin hau partegatzea. Eta egin zait bidea bastante motza, ezagitzen bat kilometro egin ditugu, baina nire 10 kilometrorik... Bai, malda bera etorri gara, orduan... Baita ere horre egia da, nabari dela, guazen pixko gehiago, nabari dela, hori ez, erreixa, ez da momentu batian ez da izan aldapa gogorrik eta deus, eta ulertzen dut ez, jendea batez ere udan eguraldi honakin eta familiakin honat etortzeko planak egitea, ez? Aproposa. Bueno, pues hemen geldituko gara, gaurko etapa hemen bukatuko du nik ere bai, eta eskerrik asko laguntzagatik. Eskerrik asko zueri etortzegatik eta bisita egiteagatik. Bai, agitzongi, eskerrik asko. Eta dena gonbidatuta zaudete. Etorriko gara, ingo dugu publizidadea. Honat etortzeko, eskerrik asko. Bai, zueri, eskerrak, bai. Bueno, pues gaurko ere bai hementxe bukatzen dut, momentu honetan Latasara aietu naiz. Ikusi duzen bezala, Lekunberri hasi dut gaurko eguna, Plazaolari buruzko informazioa bilatu dut, oso aberasgarria, agitza aberasgarria, eskerrak erran Maitenari emandako informazio guztiagatik, eta gero Arkaitzekin egindako bide zati hau, egiarran lagungarria izan da, eta gaurko eguna ikusi duzen bezala informazio agitza berazgarria, bertzerik gabe eskerrik asko hor egontzareten guzti eta nirekin bide hau egin duzuelako, hasi que bertzerik gabe ikusiko gara hurrengo etapa batean, bitartean ongi segi, gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.